Eta Josan, partida geixiago luzatu ez izanaren penatan hemen pilotazaleak. Nire bai, nik aldeatetik pena hartu dit, partidukin gozatzen ari joan, 7 eta 5 arte ikaragarri izan deketako handi aurrea erabat hausiek eta emozio egizik izan, eta hoxe falta izan du zaio, baina ikusi du baten erakustaldi ikaragarria partidun zehar esaten nahi jugeana. Egun egizatetxok, bazekit Aimar teknikoki fenomenoa dela, baina beste egun baten hola ez dizkik ezkerpatea sartuko eta hola ez sakatuko eta egun egizatetxok dena ondo ateatzen eta egun horietako bat izan dik eta atea bakarrik ez, jokature bai, indarsure bai, fizikokire bai, dena ondo indi, baina geho partidun zehar esan duena, ezkerpa eta amatezin imana zeukela ezkerpaetakin, eta nik uste zeakin atxeok, irukok eta patxiugi izan duenakin atxeok. Gaur jokatzeko zeoan iruko, ondo zeoan, baina Aimarrek egun ikaragarri izan dik, eta partidu bealdea eroidek, erabat hausidik, partidu eta atzeneen pasara ikaragarri eman zion. Baina ez jokatua, partidu gogorra izan dek, izan duen bezala. Eta hemen isilik guaindi, hotz, guaindi aurreko partidu finala komentatzen, eta beste atzu berriz, zer freskatzeakunak, guaindi ez da giro ikusten, artekarik, guaindi isilik, eta partidu hau, tanto gogorra jogatzen nahi ditu lehenengo hau. Oso azkarra eta ona, Xokoan orain, biak joan dira, eta ongi, Pablo. Eutsi Beroitzek, ederki. Beroizek eden boluzea indi pageldi, Lehengo asten azizala uste, eta aurrera okon jokatzen. Guzaruan geldirik egon da, binakako txapaketaren final aurrekoetako ligaskati, pentsa. Okora Pablo, xalak ireki, bolea, zabalera, baina txapara joan zaio. Eta gu partida zuzenean, finala zuzenean eskaintzen ari ginela, kezkatu naiz ni, ezu bat baino gehiago iritsi baitzaizkigu Gipuzkoa aldetik nagusiki, baina ez Gipuzkoatik bakarrik, baita Baxe Nafarroatik ere. Bapatean seinalea joan egin dela, eta zer gertatzen ari ote zen, eta 19. tantoan izan omen da. Eta dirudienez, Gipuzkoako TDT edagailuak arazoren bat izan du, eta zenbait lekutan partidaren bukaera ikusi gabe geratu zarete, eta gauza horiek ez dira gure eskuetan egoten, eta amorrazio ikaragarria ematen dit, eta pena handi hartzen dut, eta barkamena eskatzen dizuegu, eta besterik ez dezakegun ez egin, partida hau bukatzen denean, 3. hau bukatzen denean, azken hiruzpalau tantu horiek, finalaren azken 3 tantu horiek eskainiko izkizuegu, ikusi gabe geratu zaretenok ikusi ahal izan ditzazuen. Beraz, barka, eta zertarako balio baldin badu horixe egingo du. Partida hau bukatzean eskainiko dizuegu finalaren bukaera. Jaione Agirrek mezua nahiz eta Irujoren aldekoa izan, zorionak Aimar, merezitako txapela, oraintziak Paraguaitik Euskal Herrira. Ez du, gutxi barreiatetako arraza Euskalduna, Josen? Zema lekutatik dagoen, jendea, pilota partidari begira. Bai, leku askotatik. Gaurko honen zai, Ja, finala, kusi behar diagu ba. Eukera harrautzidik, aurrelariko sartu inberdik. Baina hemen atzelari behatzin zegoan, behatzi kuadron. Beroitz.
Laskurain. Zera nahi, baina botez ezkerrez oso motxa da. Ezker soda manoa. Txapara, oie. Eta hori txapara joan zaio. Txaparekin asarre dabil. Edo txapa. Pablorekin, einbestekoak ematen baizkio. Eta hemen pilotan ari diren bitartean prentsagelan eta ez dakit, agian urtetik urtera gero eta kazetari gehiago gara, baina gela hori ia beteta Juanen eta Aimarren hitzak entzuteko, oso giro politia ere, eta pilotariek partida nola ikusi duten adierazi behar gainontzeko komunikabideen aurrean ere. Eta diruari dagokionez partidu honetan doblean dago, une honetan, azpeko pilotarien alde. Bai, artekari guzti beida, partidu beida ikustezkitu, hain diruta huts, hasiera bagarrik eta era nagusitzen, gaina zeitu, suerte pixka bate behalde izan die, baina pelote honek gehiotan nagusitzen, Laskurain, eta hor artekarike frontoia beida zerek. Eta sare sozialetan, Twitterren bereziki Juanen erreakzioak hainbat iritzi eragin ditu. Eta Aritz Olagoik esate baterako idatzi du galdera xume bat, enpresako arduradunen batek hiru jorik gogoratuko ote dio kantxan ezin dela edonola jokatu. Publizitatean ginela, eten egin dugunean gertatu da hori, baina erreakzioa oso itxusia izan da, oso itxusia. Bikoitza gainera, lehen da bizi aurkia 8 zati egin, gero epaileak erakutsi dion txartel beltza harrika bota. Gero gainera partida osteko adierazpenetan ere gaizki. Bakoitza den bezalakoa dela, baina gauza itxusiak dira. Arrazoidik, enpresak enpresa hortako izaten dek. Eta batzuei hartzen ziren, kargua. Gargu, txiki di hartzen ziren, kargu. Haundi hartu hartzaiek, haundi di. Larralde nola zigortu zuten gogoratzen naiz. Eta hemen di Iñaki Larralde lesakarra. Hemen di askotan eskatu dit, enpresa. Jo, asarretu dituk. Eskatu behar, eta gehinen, bakit, zen enpresatako izateien. Gehinen. Ia beti. Pilotari ez diote inolako mosederik egiten. Inolako hori beraz. Bakoitza demezalakoa da, baina bakoitzak bere burua dominatzen ere ikasi gara izaten du. Eta hemen bost eta huts eta ikusten dek beroiz jokui gabe daula eskutitzaiola pelotik ateatzen. Ez da jotzailea hunditako behin izan baino gogorra bat eta fine, bai, da bi eskukine nahiko luze ibiltzen, baina otzaiok eskubi hortatik pelotik ateatzen. Eta eraban nagusitzen nahi ditu bikote urdine eta oraingoz behintzat eta gehori ematen dik partidu honek kolore giztura izango. Xalaren sakea, bederatzitik, eutxi beroitzek. Xala erasoan, eraso Pablo. Laskurain. Txokoan, ongi bitxi da Aritz, ez du gozatu baina. Eta gero hor Xalak. Eskatu behar behintzat, bai? Ez dakit ez dut entzun
Esalaren oiurik ez dut entzun izan baldin bada ere. Baina eskatzekoa behintzat bazen. Jarri da, izan esku-eskua. Bat eta bost. Igor Albizuri hemen da nonbait. Bizkaia pilotalekuan eta hauxe idatzi du. Aimar zoragarri, inor geratuko aldu goizuetako aztia. Haudek ambientie, eharra giroa miribilan. Gozatzen ari da nonbait. Igor. Eta Aimar zalentzat gozatzeko partida izan da, nola ez. Borroka gehiago nahi genuen ontzat, behar bada Labursko aukeran. Eta nerekin dut, Salva Bergara, Salva Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, askotan ikusi dugu lehendik ere finaletan takada hundiak. Baina gaur, Aimarrek ia perfecto jokatu du. Bai, nik uste dut gaur indura dena saketik hasita, dena gero pelotaz guztiak paeta bilatuz, eta nik uste dut horre irujo bedetokitatik atein duela ez. Nik uste dut segi eta segi bilera, eta tanto izan da hogeita zazpikoa, eta hori nik uste dut bizka faktura pasatu dira Juanreri ez. Izan ere buruzburukoak oso erraza ematen du, ezta? Gaur Aimarrek egin duena. Ondo atera, eta gero pilota txarrik jo ez, eta beti bazterrera, eta tanto bukatu behar denean, tanto bukatu. Esan nahi du. Aimarrek ikusita ematen du hau erraza da. Bai, behantzako bai arreza, baina pelota zaguzia denak paeta gaizki jarrita ez, dena azpipik eta, beti gaizki jarrita ez, eta hori, Juanek gaur pilota oso zailak eman ditula ez. Gio, iruko pilota zailak maten hona dela, baina gaur desde luego oso ondo ibili da Aimar, eta nik uste ez tabla ezer kentzeik ez. Horrela jokatzen denean, Juanek ere zer egin behar zuen, ez da? Horretik, hor indu dejada bat, lauetatik, eta, gehiago arriesgatu baztula, bai. Baina, intentatu du, Aimarrek eraman dio, eta horra zentzen berriz dominatzen ez. Nik uste Aimarrek ez duela dejadari bota, hor segi eta segi bilera, eta bilatuz, eta nik uste fruto handiak du lortatek ez. Txalba, hemen inork ez du pausurik ematen atzera, denak aurrera, inork ez du korrika egin nahi gibelera. Ez, hori iruko taktika hori hasi zen, baina nik uste besteek ikasi dutela nola jugatu dutela ez. Hasiera batean bai sorpresa izan zen Juan egindako jokukin, baina besteek laizter ikasi duten. Erki, Txalba, zuk ere gozatu txapelau. Bale, eskerrik asko. Asagartzeko zuzendari teknikoa gustura izango da, nola ez, etxalartarra, eta bai, orain... Beste batzuk ikasin ditula baino beste gutxi bakarren batek, o bestek. Eta gine ateratzeko moduan oso gutxik. Baina, orain, koxan, ez egat inor baute dagoen, Aimarrek bezain nabarmen aurrera egiten duenik, Ez geho arma ikaragarri izango Sotamano, Sotamano... Horrela gozatzen duela, bai. Gozatu eta hola beso, hola gozatzen daula eta fresko daula min ikaragarri egiten dik, gaur ikusi Sotamanoz, Ozulo hondik irikitzen du beti gora jotzete pelota, eta gaurko honen boleak alako zea egiztik, alako minik ez egiten, defenditzeko guztu. Gaitze Sotamano Ozulo hondik iriki eta urrutik harri eta agiltzea pasa, eta mina hondi egiten, nahi de Sotamano egin. Horre, hoidek arma, honen aukena arma asko honak, denak, baina batik bat hoi. Eta beroiz oso justu, oso. Ezinean da, Era bat ezinean. Atzean alde handia ikusten da, eta... Esku eta errakuperatu da, igual egun goi, baina pelotik eskutik itzai bateatzen, Eta gaine gaur du, eta... Hor zulo handia zeukan xalak, baina gehiagi zabaleratu du. Zaile, jokaldi zaile, kantxa erdin, Beste pilo bat atera nahi dute. Asagartzeko ordezkariek.
Pablo Berasaluze. Pasatzen utzi dio pilotari, Beroitzek ezkerrez zazpira. Pablo Villa. Xala geutsi, atzera Pablo. Eraman asko. Bizi atzeratu du. Txokora igarri egin dio Xalak. Eta hori kanpora joan zaio. Nabarmen gainera, Oso nabarmen, ez tekaz asmoatzen gehiagin aukera oso gutxi izaten nahi behar baino gehi usatzen nahi deko askotan. Eta bi aukari gainen ditula, ikusten dila ez daula, ondo, eta gero pelota pare bat txapara juntzaizkio, eta oaingo berriz oso garbi. Eneko Ergedasek ataundik, galdu erren, hiru jo beti onena. Leialtasuna. Adolfo Juarezek berriz. Aimarrek partida handia jokatu du, erderaz dio, baina itzuliko dut. Aimarrek partida handia jokatu du. Kirolari handia da, gainera errespetuko gizona, eta irabazten eta galtzen dakiena. Eunda 54 pilotaka da. Tantuko 15. Eta iazko uztailaren 3-tik Xalak gerriko eta elastiko urdinarekin jokatu duen lehena. Buruz-buruko txapelak urte osoan gorriz jokatzeko orea eman dio. Gaixoaldi batek ez dio txapela defendatzen utzi. Eta orain Aimar izango da beste urte betean partida denak gorriz jokatuko dituena. Jaso Pablo. Bolea Zabalera. Neurrian sartuta zegoen eta oso menperatzen du bolearen teknika, baina txapara joan zaio, baina txapa jotzen ari dira. Gorriak gehien bat, baina Xalari joan zaio. Mikel Elizegiren mezua Goizuetatik, Goizuetako txuletek zein darra duten. Gaur ospakizunak izango dituzte. Zapo herrian. Beroitz. Gargo itibera jetxikutuen gehinak. Aztek eta behintzat. Hernani San Juanak eta festak eta han zelebratuko izki. Moz galdituek. Eta ikusten den gaizki, ez daula ondo, ez dala errekuperatu jokuik ez daukela. Eskuk igual, ez? Ia hirugarren partiduek eta eskuk errekuperatu dugu izki, baina jokui gabe.
evoluzioa onda, eskutitzaio pelotik ateatzen. Hori ez da, egun batetik bestera etortzen jokoa. Zarra ez, Laskurain berriz. Batek bere burua saldu. Traketxa, Tantoa. Eta Paulo ere oso gaizki eta ere ez da behar bezala moldatu Laskurain. 4 eta 9 eta maila handiko kombinazioa jarri dute, 3. hau, baina Jokuz benetan kaskarra doa, oso kaskarra doa. Zarrez aukera hona zin, baina horrezti batek gozatu. Jaso xala. Era bat ezineen. Geroiz. Eiter ditik, horre oso gaizki. Tanto ontan pelota gadeztik gozatu, hau esku gozoa, normalen, baina... Xala ere gaizki. Eta Eta Pablo berriz ere txapara. Benetan traketxa, tanto hau. Eta 14 bat artekari bat daude, baina nik uste dut pare batentzako bakarrik dagoela lana momentu honetan Bizkaia pilotalekuan. Duzuen azken horretik xala jokaldi xalebre egin du. Eta Paulok txapara, zela txapa ditu joak. Pentsa, gorriek eginik ez dute. Behatzi galdu. Eta galduak bere saluzek 5 eta beroitzek 4. Eta hemen Armailetan denen hautan oraindik ikusi berri dugun finala, Mikel Idote, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Zer iruditu zaizu zuri? Bueno, nik uste dut hasieran partida nahiko ona zijoala, eta azkenean zazpina bederatzi eta zazpin zijoazenean ja partida utxi da, eta Aimar gehi izan da, izugarri jokatu dut, eta merezimendu osoz txapia hazi du. Ez dago esaterik behar bada 3 jokere gaizki jokatu duenek edo? Ez, nik uste dut hasieran ondo jokatzen nahi zala, baina nik ikusten nun pixat prezibitatu da zala, ez? Tantoa seiatzen zen azkarregi bukatzen, baina nik uste dut Aimarrek Juanek ere bere partia egin duela, ez? Hasieran batez ere bosta bat galtzen zikoatzenean hor partzial bat egin du oso ona, eta hor eskubiak eta jokatzeko oso ondo zegoen, baina Aimarrek ere izugarri jokatu du, asko defenditu du, eta nik uste dut bere aukerak 3 jok baino beto baliatu dituela, eta horre egon da gakoa. Aimar Lorenzola bere sasoi punturik onenean dagoela esan du Juan Martínez de Irujok partidua bukatu eta eskaini duen prentsa horrekoan. Bueno, ez dakit, Aimar badakigu beti ondo dagoela, oso partida txarrak oso gutxi ditu beti, eta badakigu zer nolako pilotaria den. Baina egia da, azken urtean lesio horretik atera zenean oso ondo ibila dela, ia final guztietan ari da, eta gainera izugarri jokatuz. Bueno, eta zu zer moduz, espektatiba politekin uda partari begira? Bueno, espektatibak beti dira politiak, ez guz saiatzen gara kantxan dena ematen, beti ematen dugu dena, eta entrenatu ere gogor egiten du, eta orain Marriolanen aurkako partida gogorra daukat, zaila, baina saiatuko gara, asko entrenatuko dugu, eta gero ikusiko da udan ze nolako partida jogatzitu, baina bat ere una pilotan jogatu, kantxan egon, eta disfrutatu. Itxura batean, behintzat, enpresak,
aukera politiak emateko, aurtengo dan emateko, ez, intentzioarekin dago. Bueno, intentzioa. Zuk zerbait jakingo duzun, baina ematen du, torneo, handietan, eta behar bada izango duzula aukerari. Ez, niri enpresak ez ditez ere esan, eta azte artean jada presentazioa, osea, genik ez dakite zerrez, benetan, eta niretzat polita izango litzateke, baina ez da lanean segituko du, eta gitxo, ez dakite zerrez, ojala egongo nintzen, baina ez dakit, astean jada presentazioa eta igande da, eta ez dakite zer, osea, ez dakit aukera asko izango ditudan. Itxaropena ez da galdu behar, eskerrik asko, Mikel. Alain askazuei. Mikel Idoate. Hiru hori lan handiak eman zizkio, baina azkenean horreman beharra izan zuen azken txampan. Baina bigarren urtez, final aurrekoetan izan dugu txantrearra. Barruan, eraman Pablo, katzera xalak. Laskurain. Aritzen eskuinka da, polita. Ez ekipan bero izen esku hori ondo ote daun bat. Gaiz batek ez gozatzea, eskutik pelotik izateatzea, babagarrik ez da gozatzen nahi, Pablo, beroitzi utzi dio, baina bat ezin du gozatu. Bultzaka bezala ari da. Bat ezin du gozatu. Guretzat ez ekipa esku hori ondo ote daun. Edo tako askorekin ari da, edo... Txispai gabe otea, jokui gabe otea, hori dena normala biltzata, baina... Xala... Begira, ongi bukatu du, Dotore. 13-4. Eta pilotalekuan gauza kurioso bat, begira. Zarrerarik garestienak erosei dituztenak, gehien zuenak oraindik hemen daude. Eta nik uste dut juntan jende gehiena goiko aldean eserita egon dela orain arte. Zate baterako erreboteko hormaren atzean dagoen gunea, ia erabat utxik dago, goikaldean batipat, baina zarrera onak zituztenek ez dute leku utzi. Zergaitik ote da, behin ordaindu ezkeo min handiago ematen duelako edo? Ez, nik uste gaztek eta gazteko adrilek askotan etortzeila finala ikustea bakarrik. Finala laune eulako, herriko alako, laune dielako, irukista dielako, o aimarzale dielako, eta partidu bukatzean nenia ez erretzik esate hirugarren partidu. Ez duza edozein moduzko eberez, baina? Etzatak iruditzen benetako pelota zale diru. Pelota gustatzen zaiek, aldi behin frontoia etortzea gustatzen zaiek, baina... Okasio bereziak. Bai. Mikel Berasaluze, txaldeon. Txaldeon. Bueno, zuentzat ere lanerako, ez da nik zer moduzko partide izan den. Azeran gogor txamarraritu dira, baina gero plast bukatu gintzaigu partidua. Bai, hasieran tike zortzitatu behatzira arte jokatu da pixkat, gero akabo, jarrin behar. Zuek jenteari begira egoten zarete, baina ez dakit nola partida ondo ikusten duzu ez, gertatu da. Ze gertatu, ez dakit. Nik gutxiok, ez da, monastiri eta hori, baina ikusioten bedez, olaitzola pelotik errez bili da. Iruko nunde abaitik uste guaki. Askotan gertatzen da buruz buru, ez? Bi pilotari egondo egon eta ala ere apesteko aldea egotea. Baitanak prepaudute dauztela 100%, da itxurie prepaudute ongo die, baina jokuan gaur iruko kale jau. Ergei, zemuz duzu lana, batelanek egin duzu edo? Apur bat,
tanto bihazetik irupo beren favore, onda dirue. Tendentzia eukideu dirue hori. Asi eran dana gorri, baina gero tanto bihazetik irupo eta beren favore, onda dirue. Da, salpina iguala zinegunetik akau. Izuek esaten duzu bezala kobratzeko dauzkazuen guztia, kobratzen bagituzu ondo. Bai, gaur ez dau holako problema hondik, dirue ona jugatu da eta ez dau problema. Buelti izan bazan, orduan txarto. Eskerrik asko, segi ondo. Vale, zuri. Laskurain, bostetik. Pilota jeistea zuen helburu. Gehietxi du, txapapera joan zaio. 5-14. Eurek eginik ez dute oraindik. 2 xala galdutakoak, 3 Laskurainek. Horri esker dituzte 5 tantu. Zabalean da sake hori, eraman Laskurainek. Ederki Aritz. Beroitz, eutxi. Horentxe doa Irujo. Pilotalekutik etxerantz eta txalo batzuk eskuzarta batzuk bildu ditu bidean. Laskurain, 5-erditik. Xalaen ezkertzearra. Txokoan utzi du, Pablo iritsi eginda. Lasku nahiko alanekin. Txokoan ederki utzi du Pablo. Tira, bat egin du. Bat egin du berriztarrak. Martina Lustiza, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, ez usteko finala zuretzat? Bai, batez ere emaitza. Nik ikusten partidu oso irikita eta aukerak bila zituztela, baina emaitza aldetik, bai, sorpresa. Aina ikusita Juan sekula ez da gehatu hain zazpitantuan, eta gero zazpita bost, amazazpita utzeko partziala sekula ez diote sartu da, horrekin pixate harrituta, ez da egite, ez? Pena bat, baina horrela dira gauzak. Buruz ari naiz, baina okerrezpanago galdutako buruz-buruko partidatan gutxienez 18 tanto eginda joan izan da beti Irujo. Bai, horretik da, sorpresa handigoa emaitza horrekin partidu bukatzea. Zazpita bost egon da aurretikan, eta ez dakit, sensazio onakin eta ondo ikusten nun, baina gero Aimarrek perfecto, oso ondo joatu du. Nik uste dut amarreko bat eman martzaiola, dena oso ondo egin du, eta orduan asko gehiago izan da. Asko gehiago izan da, eta merezimendu osoarekin, baina emaitza aldetik pena pixatekin, bai. Finalasi baino pare bat ordu lehenago, esan didazu zuretzat kakoa sakean egongo zela, neurri batean sakearekin mina handia egin dio Aimarrek. Beste gauza guztiak ere ondo egin ditu, baina sakearekin mina handia. Bai, zuzenean 7 tanto egin dio, eta 7 tanto asko da. Eta gero pelotare beti gora, eta gurutzatu egin du oso ondo Aimarrek, eta hortik juna partidua, baina bai, sakekin mina handia egin du, eta gero nik uste azkeneako Juan lekuz kanpo etzekin aurrea joan, atzea joan, duda, 14-15 aurrea duda askokin ikusi dut, eta esinean. Bueno, Aimarren marka ez da nola nahikoa, Martin, belauneko lesiotik bueltan, marka guztiak gauzen ari da, 5 txapelketa, 4 final jokatu ditu, 3 txapel lortu ditu. Zuretzat sekulan izan den Aimarrola izola honenaren aurren gaude?
Agian bai, presko ikusten da, eta bueno, ja, beti izan du buru aldetik oso jantzia izan da, buru hotza, itxoten dakin pelotari bat, eta nik uste oentxe dagoela puri-purian. Aimar, oindala urte batzuk ere oso ondo zeon, baina holako preskotasuna eskubiakin oso gutxitan ikusi diot, eta oain oso, batez ere eskubiko preskotasuna ikusten diot. Buruko gauza beti izan du burua oso argi eta oso hotz, eta buruz buru jolasteko nik uste burua proposa duela Aimarrek. Bueno, bi txapelketa aurtengo urtean, lehenengoa, binakakoa zeuek irabazi zenuten, Aspeke jantzi zuen txapela, orain berriz asagartzak, eta orain, bueno, uda, dator aurretik. Bai, bueno, txapelketa gola die, beti nahi dezu zure pelotarik irabaztea, baina, bueno, txapelketa gola izaten die, batzutan irabazi bezatzutan galdu, eta guain udara dator, eta, bueno, haber pelotaria partiu batzu jolatzen dituzten, pelotaria guri nahi du, enpresak guri nahi dugu, eta haber udara betiko martxan joaten dan. Ia, politia, teatzen zaigu, eskerrik asko, Martin, mila esker. Vale, gero arte. Xalaren sakea. Martinek esan di buruz da bai, beti burutxu famata ala, ikeragarri, eta lehen esan diu, zehati, oain gehiago jokatzen ari da atzereko bi urtetan da. Lehen momentu baten esan direk, oain arrisku gehiago hartzen dugu garai baten, lehen ikiatik izan du pixka bat, eta ona hain teknikoak, hain onaek, eta oain baliente jokatzeek arrisku gehiago hartzen dek, eta oain pelotai haundi oain dela irutizatak atzeneko bi urte honetan. Horregatik dala, oain arrisku gehiago hartzen lako. Ikara gutxi egin jokatzea olako. Konservadorea zelako, lehen konservadorea zelako, dezente. Eta oain ez binakare izkutatu oso baliente jogatzeik. Asko arriskatzen dik eta gainea gutxi galtzen dik. Oso naek, teknikoki buruz dena, baina momentuetan pelotai bezala azindala jutzatak. Ados nago kanalisi horrekin, eta hemen urdinek ez ditepa aparteko gauzarik egin. Kaskarra, benetan aspaldin ikusiten. Idean irabazten. Aspaldin ikusiten kaskarrela bai, Geo gainea finala jokatuta eta nik uste pelotarik ematen dik. Lasaituta, pelota zale bezala. Eta ez duela protagonista sentitu nahi. Protagonismoa. Gozatzeko eguna. Bau. Baina ez... Hotz, pelota zaleke hotz eta pelotarik hotz. Eta Gorostiza ere hemen dut, Arratsaldeon. Vale, gracias. Esto, bueno, gran triunfo para la empresa y sobre todo un gran triunfo para el pelotario. Sí, hombre, Aimar la verdad que había preparado bien el partido, le ha salido bien. Hombre, a todos gusta, no a la empresa, pero a los aficionados un poquito más igualado. Pero bueno, ha salido que ha salido y Aimar pues casi es un pelotario perfecto. Comentaban José y Xavier que de un tipo de esta parte pues también está jugando un poco más valiente, menos conservador y claro, con la técnica que tiene es que te puede salir todo. Sí, hombre, había acertado bien al saque, como se ha visto, pues el saque muy arrimado a la pared, donde no podía entrar al aire o si lo dejaba tenía que ir muy atrás y luego iba a buscar. Y hombre, Aimar tiene cualidades para entrar al remate, siempre se le han inculcado y ahora mejor que nunca la está ejecutando. Arrimando es lo que ha hecho la pelota a la pared izquierda. Eso, también. Pues nada, Goros, no sé si te toca alguna parte de la victoria de Aimar, pero por la parte que te toca, felicidades para ti también. Bueno, pues me toca, pero bueno, yo me alegro por él porque se lo merece. Pasamos muchas horas entrenando, como sabes tú. Oye, yo se lo agradezco a él simplemente. Eskerrik asko, Vale, venga, vosotros. Asagartzeko beste teknikoetako bat. Balantza Gorostiza, pilotari oia. Gora joan zaio, Laskuraini. Gaur egindakoak zenbatzen ez dauka ulan ondirik. Nahi irupenak inatxoak, bikote urdinen, oso justu zen, ez handik ez dituk, fresko jo, ikusten jo, eske hain gaizki ikusten de beroiz, eta behaz hau zedek atzelaria eta agintzeion atzelaria teken jokatzeko, eta hor korrika jartzen batek aldeat eta bestea, hor asko sufritzen dik, eta oso gutxi jokatzen, bikote gorri baino, bikote urdinek ez, aparteko ez zerreztik ginen.
Jende asko oraindik, Armailetan, asko. Ez dituzte, partida asko izango urtearen buruan. Unionetan hemen dagoen jendetzaren aurrean jokatu beharrekoak. Lehen Oriotik, Iñaki Lertxundik galdegin diguz, zenba jende sartzen da horreta. 3.000 lagun arditzake. Bizkaia pilotalekuak, eta gaur horixe, 2.900 da, ez da gizan bat izango ziren. Eta Unionetan ere, jende asko. Jaso Laskurainek. Pablo Txokora, ireki, eta tantoa Xalarentzat. Zaila egin du, Bai, hor teknikoki, hor behetik. Etzen erraza, iritsi ere oso behartuta iritsi da, eta lata guztiz oso ongi ireki. Ama 8-8, gogoratu jaun Andreok. Buruz buruko finalaren azken tantoak ikusterik izan ez duzuenok, hor edagailu batek izan dituen arazoengatik zenbait lekutan Gipuzkoan nagusiki, Gipuzkoako leku batzuetan behintzat. Seinalea joan egin baita, tanto horiek ikusi gabe geratu zaretenok, partida hau amaitzen denean ikusi ahal izango dituzuela, nahi izatera. Laskurain. Laskurain kada ederra. Ezker hormara gainera. Eutsi Beroizek. Jota zaila eramandu hor. Pablo Txokoan. Eta tanto. Hilda utzi du. Moztu Pablok. Xala. Ez dio ezer askorik egin. Bolea gaiztoa. Eta tanto. 19 eta 9. Xalak egin duen. Zazpigarrena. Sakez bat. Tejadaz bat, Airez 3 honekin atzean bestean. 6 egin eta 2 galdu. Pablok 3 egin eta 7 galdu. Adoa Xala. Lasku. Irutik. Astindu. Zazpien pumpa erreboteko zulotik. Eraman Beroitzek. Larri baina barruan izan da. Jo. Gora, Etzen erraza ba.
Tira, txaloa jotzeko moduko kantu bat. 21 eta 9. Xalak Tejadaz egin duen bigarrena izan da hori. Azken sakea ateratzera doa leku indarra. Bolea Bihurri, txokora Pablok, txokoan Xalak, Laskurain Zabalera joana zen eta gero pasa egin du pilotak. Beste pilota bat nahi du Pablok. Ez du gozatu Ifek. Atzera. Eroitz. Ona izango di partida bukatzeko gogoa, Josean. Bai, eta holagotan pelotaik gaizki pasatzeik, honek biru hilabete asko sufrituko zein da, baina atea da joku hartzea eta kosta ingo zaiok, eta holagotan gaizki pasatzen di pelotarik. Eta ez zerretzak esateik. Hau, mutil saiatuek, langileaek, eta ezindik, ikusten dik, ezindula, ez zerretzak esateik. Ba, hortxe amaitu da. Hortxe amaitu da partida. Eta partida benetan kaskarra izan da. Oso kaskarra ere. Zer ordote dio Aritzek? Aritz, arratsaldeon. Berdin. Uste baino errazago eta gure iritzian behintzat Mikel pilotari bultzaka eskubilakin ezin. Ba, ez da konfiantza zibil bentzat desente galdu da, eta bueno, ba, normala da, ez behia bete geldi egon da, hau bigarren partidua izan da beria, eta bueno, nik uste dute udara begira hartuko dela jokua, ez? Ez dela erraza, buruak lan handiak egiten dituela. Bai, bueno, buruak lan asko itzen da, baina lehenengo lezeinuak indotxa, ezta? Garbi dau konfiantza hartzia kosta itzen dela, eta ez dakit oin mini daka no ez, baina minik ez badaka ziur buruko mini hori segidon kasoko jakola. Ze itxura hartu du udarak? Bueno, ez dakit ikusiko, ez? Ni zorionoz ondo nabil, eskuetatik eta aspaldixan ondo, eta bueno, jokatzeko deseiatzen, disfrutatzen kantxan, eta berala uda poli bat itzen duten, ez? Txapeldun berri bat badaukagu. Bai, bueno, ez dut ikusi partio egiz ezan, ez? Berotzen eta hola, eta bueno, emaitza gaitxik amentzat, Aimarrek ziurre erakustaldizan mongo zebala, atzenengo hilabete askuan dabile, bueno, pizkate igual bestetan egandikan koska bat gorau, eta bueno, merezitxira basiko zeban, ez? Eskerrik asko Aritz. Vale, zueri. Tira, ba, Aritz Laskureinek partidarik ikusteko modurik ez du izan. Guk gozatu dugu. Final hasiera oso ona izan da, oso ona ere. Baina gerora Aimar nagusitu egin da. Behar bada
finalaren zai hainbeste denboran egon eta gero gozamen luzeagoa espero zuen hainbat pilotazalek guri ere labur xamar gertatu zaigu, baina Aimarrek egin duen erakustaldia benetan ikaragarria izan da. Eta hor txegituzue pilotazaleak, miribila auzoan dagoen pilotaleku honetatik kanporantza, eta estadistikak eskainiko izkizuegu hirugarren partidun kaskarronek, zinez kaskarra izan da, aspaldian eman dugu partidari tristeena bai, hirugarren partida kaskarronek utzi izkigun estadistikak, Berasaluzek egindakoak, 3 besterik ez. Airez 3 galdutakoak, 3 erasoan 4 garbiak, 3 egin eta 7 galdu Xalak, eginak 8, sakez 1, dejadaz 2, Airez 3, atzean 2. Galdutakoak 1 erasoan bestea garbia. Eta atzelariek, Beroitzek eginik ez du izan, galdutakoak 6 eta oso justu ikusi dugu hasieratik, oso justu ere zinean, emailen buelta ematen dion, Laskurenek berriz egindako 1 izan du, atzean galdutakoak 4 pilota garbi eta bestea behartutakoa. Eta Josean, zer esan, gauza on asko ikusi diegu eta alere erabat aseta ezkoa zela, edo zekien nola esan?